Gugaz, egon zan gerurau, zeberibe, eta horrerik kendu entzien, zauri Bilbon hasi zan, esan ditu moduan. Mungin aurretik Bilbon baegoan ikastolen movimentua martzan, ez da? Hortik etorri ziren, Josuaren Aja eta Felipe, eta euren proiektua aurrera oran gure, eta jente animatzen dan, eta egira, hainbe jente animatu zala, eta presteu zeudiela azken baten euren zimeala bat proiektu honetan, ilusio guztiagaz. Gero hor beste arazo batzuk egoten ziren, arazo ekonomikoa batez be, ze klaro. Seguridade soziala berezken du neuki, lehenengo 5 urteetan, edo 6, Jaio eta horre 6 urteetan ezerbari, baina gero hori konpondu inzeudien. Amado Barrenak konpondu zuen hori. Orduan, nik uste dut egon dela kapazitatea gure herrian eta dauela reto guztiari aurre egiteko. Eta gure helburu izan da, gure kultura, gure historia, gure hizkuntza ez galtzea. Nik uste dut hori oso importantea dela.